Wesirekin hasi ginenean, lehenengo urtean izan zen, teoria mailan gu geneuzkan papeleo guzti horretako dokumentuak aztertzea. Aztertu genituen aniztasun desberdinak, aniztasun funtzionala, aniztasun sozioekonomikoa, aniztasun kulturala. Gero, bigarren ikasturtean, ikusi behar zen, benetan idatzita geuken teoria hori, benetan praktikan gure egunerokuen zelan eramaten gauen aurrera, bai. Orduan proposatu zuzkuen ikerketa horretarako autokonfrontazioaren teknika. Hasieran beldurra eman zauen, zuk zure burua grabatzia da gero ikustia, baina boste irakasle preste azaldu ginen, grabaketa egin gauen eta gero aztertu gauen eta hausnartu gauen. Orduan oso interesgarria izan zen, alde batetik, zuk zure burua ikustia dugu behintzat ez gazoituta, baina benetan da oso aberazgarria den metodo bat dala konturatu ginen eta nahi duguna jarraitu erabiltzen. Eta gero bebai, elkartu ginenean taldean, beste irakasleok grabaketen gauena konturatu ginen, gure zalantzak edo gure zailtasunak edo gutxi gorabehera antzerakoak ziela. Eta azkenean konturatzen zara, ez baldin bazara halako historia baten edo proiektu baten sartzen, egia da hausnarketarako denborarik ez dozula hartzen. Orduan, beraiei esker izan zen, gube konturatzea ze garrantzitsua den denbora bat hartzea, benetan pentsatzeko zertarako ari gara hau egiten. Orduan, hirugarren ikasturtean gauena izan zen, ikusi gauen zailtasun hori edo ahulgune hori, nola garatu gehiken, hau da. Konturatu ginen ikasliek euren artean komunikatzeko zailtasunak zeukiela, orokorrian irakasliei beti zuzentzen ziela. Beti galderaren bat edo itxen bazoetzen, zuzenian irakasleari. Edozein kontaketa bat inber bazauien, beti irakasleari begira. Orduan hor landu gauen hori igazko ikasturtean. Eta horretarako erabili gauen autokonfrontazioan bezalako metodua, hau da, grabaketa bat, baina ikasliena bebai. Eta gero beraiekin, behai eurak euren burua ikusi zien eta hausnartu zabien euren jokaera eta jarrerei buruz. Eta oso interesgarria izan zen. Komentatzen zauen batek adibidez, ni hor ikusi dut, ez nazela joan martera. Eta orduan galdetzen gaben, baina martera joan ditzen zara, eta eta segatik joate zara martera, aspertu itxenaz, eta segatik aspertze zara. Batzutan irakasleak asko hitz egiten dagoelako. Eta horrek emuzuzkun zer pentsau, konturatu ginen, espazio berdinean egoten diela denbora asko, modu berdinean jarrita, eta orduan, hausnarketa horrein ondorioz, hasi gara pixkat aurtengo ikasturtean eta aldaketak sartzen. Eta gero bestalde, gure dugu bebai, pixka sistematizatu edo autokonfrontazioaren metodo hori. Izan leike edozein gai lantzeko, guk erabili gauen aniztasuna lantzeko, baina izan leike hori eskidetzaren gaia zelan tratatzen den ikusteko, edo guk aukeratu geike gaia, eta hori erabili ikerketa honekin edo proiektu honekin hori etekin, edo taradotzau etekin hori. Eta baita ikasleak grabau eta eurekin hausnarketak itxia bai. Hori horrekin geratzen gare behintzat, proiektu honetatik. Orduan horrekin jarraituko dugu.